Duela 10 egun, 26 lagunez osatutako Euskaldun taldea Perura abiatu zen bidaian. Azaldu dutenez, egun batetik bestera koronavirusaren pandemia dela eta 24 ordutan jatorrizko herrialdera bueltatzeko agindu zien Peruko gobernuak. Hala ere, aireportura iritsi zirenean, bueltatu ezin zirela jakinarazi zieten. Horrela kontatu digu bertan dagoen bidaiari baten alabak. Bidean alto eman zieten, berriro aireportura bueltatzeko esan, eta han geratu ziren nahiko botata. Eta hain aireportuan ordu batzuk egon ostean Kuzkon, berriro danak hegazkin baten sartu zituzten, Limara eroateko, eta Liman hotel baten sartu zituzten, eta han konfinamenduan egoteko esan zieten. Mesua izan zen, Peruko gobernutik mesua izan zen, 15-21 egun egon behar zirela han. Hemen bezala ez, urteko aukera zeukaten, baina bakarrik supermerkatura joateko edo farmazira joateko. Batez bestez, 70 urte dekiez danak. Gehiena, patologiakaz, botika behar dituzte, han lortzeko aukera izan dute, botika lortzeko, baina, gure ardura eta bere haien ardura da, hori, han egon dabe, kutsatzen badire, zoritzarrez, Peruko osasun zerbitzua eta Meko osasun zerbitzua ez deki ezer ikusirik orduan, hori izan batez be gure ardura. Guk egin duguna da, batez be hori, sinadura bilketa, sinaduraren destinatarioa edo Espainiako gobernua da. Orduan, uste dut, gero eta jente gehiago sinatuten badeu, saiatu gara be, neurri baten, emeko politikarien bidez, laguntza eskatzen apurbet Madrilen indar gehiago egiteko, eta horri esker jakin dugu Espainiako gobernua eta Peruko gobernua berbaiten dauzela apurbet, Perun gure nagusien taldea ez gain, badauz 30 bat ikasle bai Espainiarrak. Orduan, esan digutenez, ministeriotik badabiz Peruko gobernuagaz berbaz, ze nahiko firme dau Peruko gobernua bere erabakiarekin. Ez dauela gure inobez urtetea Perutik. Bestetik, Tailandian dagoen Ander Esnal zarauztarrarekin ere egon gara, eta hegaldiekin dituzten arazoen berri eman digu. Ben kota onginala, azizala koronavirusen arazo hau dana, ez? Eta, entzun genuen jendea bueltatzen azizala, baina, ez zuen inolako arazoi. Eta azizian, bueluak hori, kentzen, guri ez ziguen arrazoik eman desantziguen, hori, Bilboa bueltatzeko abioi berri bat jarriko ziguela, eta aerolinea deika egunak, eta ez genekin ezer. Azkenean enbajada deitu genuen, hemen Espainiako enbajada Bangkoken, eta esan ziguen gure aerolinea itxila zehola. Ez da ez zuela erantzuten otardauen gozuela, itxila zehola. Hemen ezautu genituen Bilboko biragun, eta behaiek inbertuen ruta igual hartu genuen, igande hontako. Ze pasatea, abioia jarri zigun ordainduta genekala dana, baina txartela eta iritsi, ez elektronikoa, ez inolako emailik, ez ezer. Eta egunak pasa, hori entzun genuen igual abioi guztian, hegaldi guztiak kenduko zituela, eta orduan erabaki genuen hori, Bangkokea jutia, eta aeroportuan bertan norbaitekin nintzeitia eta hau konpontzen saiatzea. Gatzea izuna da aeroportura jun, da saiatzea nola bueltatzen.